milesker etortzeagatik. Bueno, besteak egin duten bezala, lehenik eta behin, gure aldetik, nola ez, agur bat eman nahi diegu, gurekin egon, nahi eta ezin duten donostiar guztiei. Zoritxarrez, gehi egin dira. Eta agur bero bat, nola ez, bereziki, bere azken askatasun eguna, gurekin askegunean izan ziren, Oier, Zola, Adun, Egoi, Mikel, Imanol, Ibero, Ezkerra, Naikari eta bere umeari ere bai. Gurekin izan genitu, eraman zaituzte, baina zuen lana hemen dago eta aurrera egingo dugu. Aurrera jarraitzeko eskatuko nioke, sortuko Donostiako kontseilukidei, hemen honeare pasa daitezela, guztiok ezagutu ditzazuen, zein diran, urrengo bi urte edo hiru urte hauetan, bestelako Donostia baten alde lan egingo duen ekipoan. Bueno. Hauek dira beraz, sorturen hauteskunde prozesuan, hautatuak, bozkatuak eta izendatuak izan zirenak, Dani Neu Barne. Beraz, gure konpromisoa da zuen aurrean, argi eta garbi, urrenko urtetan zorrotz lan egitea, bestelako Donostiar baten alde, bestelako Donostia baten alde, barkatu. Donostia ezkertiar bat, Donostia euskaldun bat, Donostia internazionalista bat, bestelako eredu baten aldeko borroka egiteko. Hori da gure konpromisoa, baina jakin ezazue danak, gu guztiok edozein momentutan gure kargotik bota gaitzakezuela lan hori behartan bezala egiten ez badugu. Gure ardura revokableak dira, ipso facto alagintzen dezuen momentutik aurrera. Eta hasi baino ez dugu egin lana. Donostian sortu osatzen ari gera, baina oraindik hainbat auzo eta tokietan utxuneak dauzkagu. Eta beraz, nahi egiten dizuegu gurekin batera sorturen ekipo, Donostiako ekipo osoa osatzeko. Donostian badakizue zuek oso ondo, espaldin bada auzoetan oinarritutako politikarik, Donostian ez dago benetako politikarik. Eta beraz, auzoetan errotu behar dugu gure dinamika sortu bezala. Eta beraz, nahi egiten dizuegu horterako. Sortu zenean edo sortu genunean, lau helburu finkatu genituen Euskal Herriaren zat. Independentzia, sozialismoa, feminismoa eta euskera. Eta horretarako gainera bide bat plantatu genuen, aliantza politikoarena. Aliantza politikoa indar metaketarako. Indar metaketa gure proiektua gehiengo sozial eta herritarrez onartu behar degulako. Alde bakartasunaren bidea, Estatu Espainola eta Frantsesa gaur-gaurkoz ez dia mohitzen eta ez dia mohituko espaldi badegu gure artean indar gehiago egiten. Eta beraz, alde horretatik, bai gatazkaren konponbidean, zein nazio edo eraikuntzako bidean, indarrak metatu behar ditugu, aliantzak sendotu behar ditugu, eta dinamika soziala berpiztu behar dugu. Eta arlo horretan, Donostia eta Gipuzkoak betekizun funtsezkoa daukate. Funtsezkoa daukate, Gipuzkoa Euskal Herriko herrialderik euskaldunena eta abertzaleena delako. Eta Donostia hiriburuen artean, hiribururik euskaldunena eta abertzalean delako. Eta lan horretaz, edo arazo horretaz, jabetu da ere gure etxaia. Eta beraz, bai klase bezala edo herri bezala, gure kontra daudenek, frente politiko-mediatiko izugarria antolatu dute Donostia. Eta horien buru, nola ez, Diario Basko. Gu, Donostiarrak eta Gipuzkoak, egunero, eta urte osoan, goizero, Diario Basko, botatzen digun, zaborrarekin gozaldu behar dugu. Asko eta asko eta askotan gainera berri edo manipulatuak edo gezurrezkoak. Eta beraz horrek erakusten digu ze garrantzia ematen dio gure arerio politikoak Donostian eta Gipuzkoan gertatuko denari. Eta ez da kasualidadea? Ez da kasualidadea. Ezker Abertzaleak plantatzen duen bidean eta plantatzen duen eredua nunbait bideratu baldin badaiteke indarrez eta nunbait erreferentzia izan baldin badaiteke hori Donostian eta Gipuzkoan da. Eta beraz, beraien artilleria guztia jarri dute Donostiako udaletxaren aurka eta Gipuzkoako diputazioaren kontra. Eta beraz, horrek erakusten digu bat, ze garrantzia ematen dioten beraiek Donostiari eta Gipuzkoari, eta bi, nolako erronka daukagu gu guztion artean, gure proiektua benetan bideragarria izateko nun eta gu nagusi garen lurraldeetan, lurralde nagusietan. Eta beraz, bi urte dauzkagu, urrengo herritarren konsultarako, urrengo hauteskundetarako. Eta bi urte horietan,
guk bai Donostian eta bai Gipuzkoan Ezker Abertzalearen proiektua sustraitu behar dugu, indartu behar dugu, ikusgarri egin behar dugu, erakarri egin behar dugu, erakargarria egin behar dugu. Eta hor, bi urte barru, gaurkoak, edo baitala bi urte, beraien konfiantza jarri ziguten horiek, berriz eukiko dute bozkatzeko aukera eta hor ikusiko dugu, ia benetan, gugan jarria zeukaten esperantza bete dugun ala ez. Eta beraz, izugarria da Donostian eta Gipuzkoan daukagun erronka. Eta gero horren erdian zertan ari da PNV. Ba, PNV-ek hauteskundeak izan zianean, bazeukan Gasteizko gobernuan gehiengo bat osatzerik. Gasteizko legebiltzarrean Euskal Herria Bildutak PNV-ek gehiengoa, gehiengo osoa daukagu, gehiengo matematikoa, eta gehiengo bakarra gainea zan. Baina horrei uzin egin zion PNV-ek, bakarri gobernatzea erabakizun. Eta zer esan zuen? Ez, errekor, denbora errekorrean ekarriko izkizu eta aurrekontuak. Eta zer lortu du, denbora errekorrean bere porrot instituzional nagusia ekartzea. Hauteskunde aurrekontuak ez dituzte atea gehiengorik ez zeukatelako. Arrokeria horretaz baliatu dira eta bai prezio ordaintzen dute. Eta sortu zaien egoera horren aurrean ansiedade jota dabil PNV. Alde batetik, hortu zarateatzen da eta esaten du ez. Indar politiko guztiekin iritzien beharra dago. Eta handik, lau bost egunetara ateatzen da Urkulu eta esaten du ez. Herri akordioa egin behar da PSOE eta PP-rekin eta EH Bildurekin ez. Bost egunenago Ortuzarrek kontrakoa esan zuenean. Eta herri akordio bat PSOEkin eta PP-rekin zergatik egin behar da teorizatu egiten du gainea. Esaten du ez. Eske EH Bildurekin ezin da arrazoi batengatik. Proiektu desberdina dauzkagulako. Noski, guk ez dakagu PNV-ren proiektua. Gu ezkertiarrak eta independentista gara. Beraiek independentista daian ez dakigu, baina ezkertiarrak ez. Beraiek PP-rekin paktatu zituzten aurrekontuak Bizkaian. Gero, Eneko Goia azkuna bezalako da, hori baina ikusteko dago. Baina PNV desologo erabaki behar du aurrera begira nondik nola bideratu beharko duen bere ildo politikoa. Horrekin batera mantzun bigarren arrazoi bat PNV. Esan zuen, ez gainak greba orokorra apoiatzen dute. Hau esan behar diogu PNV-ri. PNV daude milaka langile. Eta milaka afiliatu elakoak, eta horiek greba egiteko beharra ikusten dute. Eta beraz, PNV-ek espaldi badu grebarako beharra ikusten, egoera ekonomikonean eta langile ikuspegitik, PNV-ek ordezkatzen duen klaseak ez duelako horrelako beharrik ikusten. Bere oinarrian, milaka eta milaka dira segurazki greba egingo dutenak datorren hile bukaeran. Eta beraz, horiek izan zian jarritako arazoak. Guk esaten dugu, PNV, PSOE eta PP ez dakate proiektu bera, baina hitz egiteko bai elkartzen dira. PSOE eta PP ez dute greba apoiatzen, hori egia da, baina PP da Estatu Espainoleko indarri korruptuena, eta gainea bere politika ekonomikoa pairatzen dugu. Eta badiruri hori ez dala arazoa PP-rekin hitz egiteko PNV-ren atletik. Eta PSE-rekin, PSE-ek bere azken kongresoan erabaki du, erabakitzeko eskubideik ez da hola. Ez duela onartzen Euskal Herrian erabakitzeko eskubidea, eta hala ere PNV-ek PSE-rekin hitz egiten du. Baguk argi eta garbi esan behar diogu eta Erkorekari. EH Bildu ez da eskluitzen inundik. EH Bildu egongo da presente Euskal Herrian etorkizuna erabakitzen da bai guztietan. Eta beraz, gu badaukagu proiektu bat, emergentzia plan bat, akordio bat, gatazkaren konponbidea, herri honetan aurrera egiteko. Hori da egin behar dugun bidea. Bire garaian Telesforo Pozonek esaten zuen, baltza garaino elkarrekin joan behar dugu. Eta gero maltzan bakoitzak erabaki, ba PNV jakin bezala, PP eta PSOE-rekin ez dihuala maltza gara, buelo direkto a Madrid, hori da PNV planteatzen duen bidea. PSOE eta PP-rekin bat egiten bali badu, ez doa maltza gara, ez doa abertzalen arteko ulerbenera, Madriden menpe jartzea doa. Eta hori Euskal Gizartearen gehiengoak ez duen nahi. Bueno, bukatzeko, beraz, giro honetan, gure aldetik, zorionak eman nahi dizkiogu Donostiako Udaletxean eta Gipuzkoako Foru Aldundian Bildu taldeak egiten duen lana. Bildu, bai Donosti eta bai Gipuzkoan oso egoera zailean ari da lan egiten. Eta hala ere, aurrera egiten du. Proiektu batzuk paralizatu ditu, beste batzuk desegin ditu eta babes sozialari eutsi dio eta ezkerreko presupuestoak lantzen saiatzen ari da eta euskaren inguruan aurrera pausoak eman ditu. Eta beraz, bi urte hauetan egindako lana goraipatzekoa da. Zein izango da sorturen lana? Sorturen lana izango da Bildu instituzioetan egiten duen lana datozen bi urtetan indartzea. Eta horretarako, bai borroka ideologikoan, bai masa borrokan, bai komunikazioan, eta nola ez, borroka instituzionalean, sorturen indartzea lagungarri izango da. Eta beraz, guztion artean, diputazioan eta udaletxean egiten dugun lan hori ere osatu behar dugu, kalea okupatu behar dugu, kaletik bota gaituzte urte ilegalizazio urte hauetan, kalea berreskuratu behar dugu. Beraz, ere aldetik behintzat, eta sorturen izenean,
bidei egitei zuen. Bat, lanerako deia, eta bi, borrokarako deia. Ez dago beste biderik, ez badago lanik, eta ez palin badago borrokarik, ez dago aurrea egiterik. Eta beraz, guztioi luzatzen dizuet borrokarako eta lanerako deia. Guk ez dugu etxiko, ez dugu apore emango, entzun dezatela. Guk herri honen alde, bukaeraraino borrokan segituko dugu. Kartzelara bialdugu dituzten, agian bialduko gaituzte, baina guk eutxitako bideari aurrera ingo diogu. Beraz, besterik gabe, animo eta segi aurrera. Mila esker.